azken batien eriotza berez galera bada, hainbat galera bizitzen ditugu gure bizitzan zehar, eta aurrek be galerak jasaten dituzte. Beraz, guzti honetan sentimentuen hezkuntza oso importantia pentsaten da asko. Zentrauta eriotzan gaizen, jaiotza eta eriotza ulertzen dugu txanpon bereko alde bizek diela, bai? Orduen bizitzaren parte da eriotza, oso importantia pentsaten da asko gai hau geletara eramatie, umien gana eramatie, ez da? Ez da gure bizitzan gertabaldan galera bakarra esan dugun moduen, baina bai da galerarik mingarri zena, eta bai da galerarik atzera ezinena, ezta? Orduen ondorizuek izan aldie, bizitza pertsonalian erainitzen dozkuenak. Beraz, presente dagoen gai bada, eta honi heldu behar dotzagun gai bada eskoletan.